Vale, bueno, hasiko gea beroketakin, bale? Beroketatzako mugimendu artikularrak, bai. Hastea txorkatilletik, txorkatilla moitu alde batea, 5 aldiz, 2, 3, 4, eta 5, eta beste aldea, 1, 2, 3, 4, eta 5. Beste hankakin berdina, 1, 2, 3, 4, 5. Beste aldea, 1, 2, 3, 4, eta 5. Belaunak guain, bi esku belaunetan jarri, alde batea 5 aldiz, 1, 2, 3, 4, eta 5. Beste aldea, 1, 2, 3, 4, eta 5. Gerriakin, 1, 2, 3, 4, eta 5. Beste aldea berdina. Venga, venga! Yuhu! Lau! Eta 5. Gorputzakin, bai, besoekin alde batea, 1, 2, 3, 4, eta 5. Lepoa, bai. 1, 2, 3, 4, eta beste aldea. 1, 2, 3, 4, eta 5. Bale, hasiko gea, bale? Hasiko gea, bai, sentadillak iten, bale? Bi hankak zuzen, besoak luzen, bai? Eta ipurdia atzea, bale? Belaunak ezin duen pasa, hankan punta. Bai, prest, 20 errepikapen, venga, bagoaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta beste 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10, bale, bai, gorputza giratu bat deu, bai, eta giratzen deun aldea, bale? Gero, patada bat eman, binakan zaudetenak kontu dut. Prest, gorputza giratu alde batea, berriro zuzendu, eta jo. Eta berriro berdina, bai, alde berdina denbo guztiz. Bagoaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beste 10. Hanka berdinakin ez dugu aldatu haindik, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beste 2. Vale, eta bain flexiotara guaz, vale? Beste hankan geroak utze deu. Flexio, nahi bali mazute belaunekin edo hanka jarrita, vale? Hankekin edo belaunekin. Bai, vale, belaunekin flexio edo hankekin, vale? 20 dia, bai, prest, bagoaz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beste 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, azkeneko 4, 1, 2,
Iru eta lau, bale? Lurren mantentzen gea eta oain plantxa, bale? Bi ukal ondok lurren, bai? Gorputza zuzen. Prest. 30 segundu, bagoaz, gora. Mantendu hor, hau itena izaten bitarten, estutu tripa fuerte. 20 segundu. Azkeneko 10. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10. Bale, jarraien alde batea bai, beso bat luzatu, bi hanka jarri, bukal ondoa, eta gora, prest, beste 30 segundu, bagoaz, ba, gora. Hogei segundu. Hamar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, beste aldea jarraien. Vega, gora, haupa! Hogei segundu. Azkeneko 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10. Bale, gora guaz, bai? Sumo sentadillak. Hankak gehiago zabaldu, puntak pixkat kanpora. Bale? Eta berdina ipurdi hartzera eta gora. Bai? Hoi da oso ondo. A ber, probaldi bat. Haupa, ekipo ondo. Bale, bagoaz, bale? Prest. Haupa. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Behatzi. 10. Beste 10. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi azkeneko bi. Bat. Eta bi, bale, guaz flexiotara berriro, bale? Oain besok pixka gehiago itxi. Bai? Zabalduta beharren, pixka gehiago itxi. Rest. Beste 20. Bagoaz. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Behatzi, beste 10, haupa. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Eta 10. Bale, oso ondo. Jarraitze dugu, bale? Gora goaz, joain da. Gorputza alde batera biratu, gehi ukabilkada beste aldea, bale? Gorputza alde batea, gehi gero puñetazo bat beste aldea. Bai? Pre!
eskubi eta ezker. Bai, 20 alde bakoitzen, prest, bagoaz. Bat, beste aldea, bi. Tripa fuerte, bai, ariketa osontzean. Fuerte. Hiru. Lau. Bost. Venga, eman, fuerte. Zazpi. Zortzi. Behatzi. Beste 10. Bat. Bi. Hiru. Fuerte, lau. Bost, azkeneko bost. Bat. Bi. Hiru. Lau. Eta bost, bale, oso ondo. Berriro bera, plantxa, bale, baino gain. Plantxa. Bat, berdina, baino. Hanka bat, gora, bale, pixka tantxata. Bai? Prest. Hiru, bi, bat, haupa. Hogei segundu, tripa fuerte ariketa oson zehar, mantendu. Hartu arnasa sudurretik gaudik bota. 10, behatzi, zortzi, zazpi, 6, bost, lau, hiru, bi, bat, beste hankarekin jarraien. Venga, opa, animo eutxi horri, eman. Hogei segundu. Hamar, behatzi, zortzi, zazpi, 6, bost, lau, hiru, bi, bat. Vale. Bueno, lehenengo zatia bukatu deu. Beroketa, vale? Oaingoa zati nagusira, beroketa bukatu deu. Ingo iteu, ariketa guztik errepikatu. Gero beste pare batzuk sartu, vale? Prest! Oain azkarrago, vale? Eta intentsitate altugon. Sentadillakin hastegea. Prest! Bagoaz! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! 6! Zazpi! Zortzi! Behatzi! 10! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! 6! Zazpi! Zortzi! Behatzi azkeneko 10! 30 joko deu! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! 6! Zazpi! Zortzi! Behatzi! 10! Jarraien gorputza biratu! Patada! Gorputza! Patada! Hiru! Lau! Bost! 6! Zazpi! Zortzi! Behatzi! Beste 10! Berdinakin! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Azkeneko bost eta beste hanka! Lau! Hiru! Bi! Bat! Eta beste hanka! Eman! Bat!
bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bat, bi, bega opa, hiru, azkeneko zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, eta flexiotara goaz, besoak zabaldu eta 30, bai, prest, eman, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hogei gehiago, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, azkeneko 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, plantxa, bai, prest, plantxa, bagoaz, ba! Tripa gogorra, eutxi indarra tripan. 10, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, lateralak, prest, hau bagora. Alturi no se te ve. 10, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, beste aldea. Bega, opa. Venga, opa, erdia indadakau, erdia falta zaigu. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Vale, sentadilla sumo, bai? Hankak egin iriki, punta kanpora, eta berdina, prest, bagoaz, beste ritmo bate, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, beste 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, flexiotara, flexioak, animo, prest, beste 30, besoak gehiago itxi bai oengon. Animo, bagoaz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 20 nahiko.
Bale, guaingoaz, gorputza giratu gehi puñetazoa, bale? Prest, ingo dugu dena eskuberdinakin lehenengo, bale? Prest, bagoaz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta beste besoakin, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, azkeneko hamar, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bi ariketa bukatzeko, bale? Plantxara goaz. Prest, plantxa hanka bat altxata, bale? Prest, eta hiru, bi, bat, gora. Tripa gogorra, eutxi tripan. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, beste hanka. Hamar segundo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Azkeneko ariketa, bai? Bi besok, luze, lurren. Bale, eta eskalatzaia daitze zaiona, hankekin, gora. Bale, bat, bi, prest, bagoaz, animo, 30 segundo. Eman! Venga, eutxi! Azkeneko hamar! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei,